Eta pelikula ipatu duzunez, gure pelikula eta telesaietako aditua gonbidatu dugu, ze agian beak ere prestatu du bere maite duta, baino lehenengo, ea entzuten duen ze jarri dudan. She'll never know your story like I do. Zeharrera polilla. She wears short skirts, I wear t-shirts. She's cheer captain and I'm on the bleachers, dreaming about the day when you wake up and find out what you're looking for. Been here the whole time. If you could see that I'm the one who understands you. Been here all along, so why can't you see? You belong in me. You belong with me. Zer da, Ainhoa Marzol? Taylor Swift, You Belong With Me. Bueno, azkeneko aste hontan gehien entzun duten kantetako bat, erredizioa egin duelako bere ezakit ontaz honen gainean hitz egin duzuen ja, baino bai Taylor Swiftek bere beak Scooter Brownekin atera zituen kanten eta diskoen reedizioa egin du kanta hauek berriz bereak egiteko eta eskubide guztiak berak berrarazteko. Orduan, mantxo disko guztiak ateratzen ari da berriz, eta aurreko astean disko hau atera zuen. Entzun. I'm the one who understands you. Been here all along, so why can't you see? You belong. A ber, baina guk ez zaitu gonbidatu Taylor Swift eta ziteteko? Ai, ez. Orduan, beste egun batean. Gaur, telesaiak, pelikulak, baina aurreratu diguzun bezala, realitiak ere, aztertu ditu. Eske, benetan inigo ez dago egun batean, eta eske aprobetxatu behar dugu. Bai edo, bai. Edo zergatik. Oia, ez, bale, argitu behar dugu. Ez dugu hau esaten gu neska gehalako eta bea mutila eta realitiak nesken gauza badiala. Txura dagolako. Inigok, a ber, Filtroa jartzen du. Inigo guk maite zaitugu, baina Inigo ez da gauza huetaz enteratzen. Vale. Oso lanpetuta, ez du enteratu nahi, oso lanpetuta dabil. Eta orduan ez da gauza huetaz enteratzen, orduan, gubizketan aste balin bagea, realitik gora eta realitik bera, Inigok igual pixkat batzutan deskonektatu egiten du. Orduan, gaur ez da Inigo ez dagoelako aprobetxatuko dugu, baizik eta Inigo hau zuretzat opari bada. Gaur itzengo dugu ontaz, zuet zaudenez, eta ora, zu zaudenen, ez dugu ontaz itzengo. Bueno, guazten ikustea, azteni ez da naiz oso realitizalea. Baina, guazten ikustea, igual konbentzitzen hauzu, Ui. Nik uste dut baietz, realitiak azkenerako badiralako gauza bat, ez duten zertan telesaien edo zinemaren espazio berdin hartu behar, beste kontsumorako kategoria bat dira, esan dezakegu, eta kategoria bezala, badaukate bere gauza onak eta gauza txarrak, esan nahi dut, badaude reality onak, badaude reality txarrak, eta nahi iruditzen zait dela gauza bat aztertu behar dana, kritikoki, baino ere prejuizio diri gabe. Oida, hoxe. Bueno, beraz, utzi ditzagun, oida, gure aurre iritziak alde batera, eta guazen hemen komentatzea. Igual hasi beharko genuke, hasieratik, zer da, reality bat. Realitetan gidoia dago, ez dago gidoia? Bueno, hau, Kardashianak ikuste badituzue, pixka bat mugan daude, ez? Batzutan badago gidoia, ez dago, dokumentaletan bezala, ez? Azkenerako badago jendea esaten duena, egon behar duela gidoi bat. Baina bai dela genero bat, non pertsona batzuen errealitatea hartzen dena, beraien errealitatea esan dezakeguna, eta honen inguruan hainbat kapitulo sortzen direla. Batzuk bai badaukatela trama espezifikoagoak, izan daitekena adibidez, zeo zer egiten ari dira, edo proba batzuk egin behar dituzte diruren bat lortzeko edo, eta beste batzuk ja asko ze askeagoak dira, eta jendea dago, eta zuk ikusi egiten dituzu. Orduan, mentzio berezia egin nahi genion, lehenengo RuPauli,
RuPaul dala drag race reality bat da, baina bai dela reality proba hauetakoa, ez? Badaukala beste jendea gaitasun bat behar du, jendeak, bueno, eski hau dira, iten dituzten trajeak daukaten karisma da beste mundu bat, osea, eta ez dakitzen bat denboraldi di joan, baina 11, 12, 13 olako zer. Eta hoi, estatu batuetan bakarrik. 13garrena dela, uste dut. Oida, eta gainera daude, gero bertsioak, gero lehenengo denboraldietako irabazleen artean, All Stars, ez? Irabazleen artean aber zein den irabazleena, eta horrelakoak, bai, aipatu bezala, drakuinak dira, eta dauzkate, froga batzu jartzen dizkiote, benga, ez dakitze telarekin inbar dituzue motzorrak, jantziak, edo ez dakitze... Bai, kreatibitatea lantzen dutela eta muturreraino, ez? Eramaten dutela. Eta da, gauza bat, atentzio asko deitzen duena horretaz da, zein espezifikoa den gaia, drag race bat, azkenerako, eta nola lortu duen daukan unibertsalitatea, ez? Edo zeinek ikusten duela gaur egun RuPaulren drag race-a. Eta horregatikan mentzio espeziala eman nahi genion, baina ez genuen sartu nahi, reality puroen tarte horretan, ez? Jendeak bere bizitza kontatzen duen realityen top 3 honetan egin duguna. Hau da, ze hau zan gehiago lehiaketa moduko bat, eta ez biopic bat edo olako zerbait. Orduan, zein da lehenengo realitya, Ainoa? Bueno, 3. hasiko gara, egingo dugu top bat atzeraka. Eta bai aukeratu ditugu, nik uste dut, bueno, nik aukeratu ditut, egia esan ez dio beste inorri galdetu. 3 reality, iruditu zaizkitenak, benetan ikusi behar dituzura, gaur egun kultura popa ulertzeko. Eta 3. hau da, Selling Sunset. Netflixen aurkitu daitekena. Eta Los Angelesen etxeak saltzen dituzten neska batzuen inguruan dijoa, bale? Hau oso reality deskafeinatua da. Beraien bizitza kontatzen du, beraien amodio istorioak eta beraien artean dituzten borrokak, eta bai daukala Netflix filtro hau esan daiteke, osea, ez da inoiz oso gogorra jartzen edo ez da inoiz ia ezer gertatzen. Baina benetan daukala jenezekoa bat, ez dezula osondo ulertzen, baina pila bat engantzatzen du eta jendea pila bat obsesionatzen da Selling Sunsetekin. Honek dauka, aipatu behar du, realityn, ez dakit, oinarri igual nagusienetariko bada, dala pixkat zure bizitatik ies egiteko baliodun zerbait. Zezuk ikusten duzu, adibidez Selling Sunset, irudiekin ikusten ari bazarete ikusiko duze, sekulako etxeak milioika eta milioika dolarreko prezioa duten etxeak ikusten ditugu, beraiek lanean ari dira, baina jantzita beti orraztuta eta makillatuta eta soinekoak eta ezkontzak eta... Hombre, estetikoki egia da atentzioa deitzen duela, ez? Baina oso zuriak dira denak. Denak emakumeak zuriak eta denak taila berdinekoak. Bai, eta dena dira gopisimak, bai. Bai, ez? Di oso amerikanak, ez? Oso Barbie. Bai, eta saltzen dute amets amerikarraren idea hau beraiek ere, bueno, gero dauka, claro, Netflixeko feminismo puntu hau, kako txartean, esan dezakegu, bai, azkenerako emakumeak dirua irabazten ari dira, super ondo, baina bai, egia da, ez badioztu inungo kapa beberik aurkitu nahi edo zer ikusteagatik pixka bat, Selling Sunset oso gomendagarria dela. Eta gaina dela hauetako bat edo zinekin ikusi dezakezuna, ze oso unibertsala, oso errex hartzen da mundu guztiarentzako. Entzule batek esaten digu, ostras, horretara engantxetuta honitzen, ke horror. Ze bi sentimendu kontra jarri, Realitik sortzen dutena normalean. Engantxetuta honitzen, ze gaizki. Baina boyerismo puntu bat baduelako. Bai. Badu horrelako zeo zer, eta beti da, bueno, ez, zagit, atetikola, zulo batetik begiratzen arituko bazina bezala. Ez dut ikusi nahi, ez, kritikatu egiten dut, baina hemen nago nere denbora zuri eskainiz, ez? Baduke hor, zeo zer.
Badu. Eta geroz eta Selin Sunseteko oso ondo egiten duena, nire iritziz da, oso ondo aurkitzen ditu antagonistak. Ez dira denak pertsonaia onak, eta hau oso garrantzitsua da errealitiek funtzionatu ahal izateko. Azkenerako askotan aurkitzen dituzulako pertsona pila bat super ondo geratu nahi dutenak telebistan, eta horrek ez du reality bat funtzionarazten. Ba, guazen urrengoarekin. Ba, urrengoa, nik uste dut jende gehiena hemendikan hasi dela, ez? Kardashianak dira. Epe! Bigarren postuan. Ai, ama Kardashianak. Kardashianak, espero dut inigo ez dala sua botatzen. Oantxe bertan, dutika nola. Baina bai, Kardashianak lehenengoak izan zirelako pixka bat, genero hau sortzen ez errez egitearena, ez? Beraiek ez dute zerriten. Bai, beraiek enpresariak dira eta hori defendatzen dute, baina, bueno, gero seria ikusten dezula eta esaten dezu, ez dakite, gehiagi. Zerbait egiten dute, ze orain trailerra jarri dugu, eta trailerra hau da 20. denboraldiko trailerra, 2007an hasi zen reality hau, 2021. urtean gaude, eta jarraitzen dute. Egia Ez amaitu egin da orain. Baina guendik ez da bukatu, Marzol. Bueno, hemendik, baina ja ez dago denbora geldi gehiago. Ez, bai, da denboraldi hau izango da azkena, baina guendik atal batzu. Vale. Ba, super egunean zaude, Goiuri. Niri pila bat harritzen hau honek, benetan zatizu, pentsatzea, familia oso batek esaten duela, benga, guazen hemendik diru atatzea, bale. Baina zeta zure bizie, zure miseriak dena plazaratzen, ze puntu arte hori olaxe da, egie da, azaltzen dien bezala edo ze puntu arte, ba propio, ez? Bilatzen dute bata besteari xixikatu diru gehiago ateratzeko. Gustatzen zaizu hau? Benetan? Nei iruditzen zait, leheno arkakusok esan duna. Ikusten dezu, nik egia da beti jartzetela filtro kritikoa, bestela sartzen zea, eta etzea hortik ateatzen. Bino, beti filtro kritikoa eukita oso entretenigarria da, oso morbosoa da. Erabatekoa bai. Da oso, hori, saltzen dute behaien bizitza. Eta nik, aitortu nun, aurrekoan, hasi naizela ikusten lehenengo demoraldiak, ze nik enun ezagutzen hau dena. Eta lehenengo demoraldiak, daude Kardashian eta Jenner aizpak, txiki-txikiak, gaztetxoenak 12 urtekin, o 14 urtekin hasi ziren, eta oain azkeneko demoraldiaren trailerra ikusita, esaten dut, wow! Iritzen zait, oso ikusgarria dela, baina beti euke barrezula presente filtro batekin ikusi barrezula, bestela oso arriskutsuak dia, batez ere Kardashian munduko pertsonak. Noski, ezin du aspirazionala izan, ez? Hori da. Baina nik aitortu behar dut baietz ikusi ditu dela denboraldi guztiak, eta aipatu genuen duela aste batzuk Fran Lebovitzen Pretend It's a City, eta Fran Lebovitzak esatezun Netflixeko elkarrizketa dokumental honetan, behantzat guilty pleasure, ez? Placer errudunak ez diala existitzen, ze jende askok oso gauza txarrak iteitu mundun, eta ez dia errudun sentitzen, orduan beha zeatik sentitu behar da errudun, horrelako gauza kontsumitzagatik. Eta orduan niko jentzunun da esan bida. Fran Lebovitz zurekin nago, hau berez nire placer erruduna da, baino naiz errudun sentitzen. Ze hemen garrantzitsua da, Amaiak esatezun bezala, ikuspuntu kritiko batetik bidatzea, eta ez da dila izan hau kontsumitzen dezun bakarra. Hori da. Espero, hori da, ez? Orekatzeko gai. Ze gertatuko zaio norbaiti, eta gertatuko zaio norbaiti konkis izatea ikusten duen telebistako gauza bakarra, edo salbame izatea ikusten duen gauza bakarra, edo... Gauza da, nire ustez, ez da ja produktu bera, ze azkenen esaten deuna, ez? Erramientak die, gero zu nola erabiltzen dituzun, hor dago gakoa, ez da? Eta honengan ere, gauza bera, aipatu daiteke nola bait. Baina gauza da, daudela gazteak, agian espiritu kritiko hori oraindik jorratu edo, ez? Garatu ez dutenak, eta gauza hauek normaltzat hartzen dute, eta iruditzen zaie mundu benetan hori dala ikusten ari diren hori, ez? Kardashian mundu, ez dakit ez, dirudun mundu eta aluzinante hori, eta zuk inspiratzaile hori, beraiek ere, da gaur egun gaztei galdetzen diozunen, ze izan ezu zarrazaren, heldutasunean desatizu, youtuberra, serio? Edo ze izan egizu Kardashian. Hortan, hau da, benetan, hor guzti horren atzean gero horrek ze
Ze bigarren... Horregatik esaten dut arriskutsua dela. Batez ere, jende gazteantzat. Baina, bueno, egia oso ikusgarria da, Ikusgarria bada. sortu duten Bai. imperioa, egin duten guztia, badago eszena bat nik sareetan asko ikusietena, Kim Kardashian dela famatuenetakoa, bueno, gaur egun ja ez, baina leno famatuena zen, eta dauka laba txiki bat, North izenekoa, eta esaten dio Northek bere amari, ama, ze badaude egunero guri argazkiak ateratzen. Eta, claro, oso impactantea da, baina berak esaten dio, begira, zure aita da Kanye West, artista bat, rapero bat, eta, bueno, eta nik dauzkat hainbeste talentu, oain kontatzen hasiko banintz, ez genukela inoiz bukatuko, eta horregatik ateratzen digute, dizkigut argazkiak egunero. Eta niretzako hori da, wow, osea, reflejatzen du, edo islatzen du, modu oso honean nola den beraien mundua. Eta da, esken nahi ditzetzit, beste unibertso bada, Bai, beste unibertso paralelo bada, ez? Eta hemen aipatzekoa, ze argazkiak aipatu dituzu, zer gertatu den aste hontan, Kardashian aizpa batek ze arazo dukidun bere argazki batekin. Ze pixka bat, testu inguru pixka bat. Egia da, azkeneko 20 denboraldi hauetan, 14 urte hauetan, beraien estetika ere bihurtu dela, pixkat, dendetan eta bai modak eta makillajari dagokionez jarraitzen den estetika bat, eta pasaginen 2000 urte hasierako Kate Moss edo Mary Kate eta Ashlyn estetikatik beste gorputz mota batera. Eta hoien arrazoietako bat bazen horrelako pertsona famatuak genituela batean telebistan. Kim Kardashian bere ipurdiarekin, ze hasiera batean horregatik egin zen oso famatua. Eta bere gorputzekin hor sortu dute pixkat kanon estetiko oso toksikoa esan genezake, eta Ainhoa, zer gertatu da argazkiarekin? Khloe Kardashianen argazki bat filtratu dela sarean. Khloe Kardashian da aizpetatikan nik uste dut arazo gehien eduki dituena bere imagin propioarekin. Beste guztiak bai kanon batzuetara adaptatu direla, eta berari gehiago kostatu zaio hau. Orduan dauzka Facetune aplikazioarekin, hau da, zure aurpegia argazkietan aldatzeko aplikazioarekin oso erlazio toksikoa dauka. Ez dala bakarra, osea, jende pila badago filtroekin eta arazo hau dituela. Baina, bueno, filtratu da orduan argazki bat beria erreketokeri gabekoa, eta behaiek egin dutena da argazki hau internetetikan borratu. Orduan, jendeak argazki hau igotze bazuen Twitterrera adibidez, zure kontua kendu egiten zizuen. Bera, gelitzen zen. Orduan, daukaten boterea ontarako, eta baita ere, noraino jo nahi duten imagin ez realista hau mantentzeko, ez? Eta ze arriskutsua dan hori. Ze gaizki hori. Bai. Baino, ez egia dela, osea, nik arrazoi guztia ematen dizuet, ez uste dut Kardashianek asko ze txar gehiago egin dutela, ona baino, mundu honetan, baino, realitia bera daukatela beraiek habilidade bat, situazio komikoak sortzeko, lehenengo denboraldietan batez ere oso naifak diala beraiek, dago puntu bat, benetan genuinitate bat, iruditzen zaitela dala brillantea, esan daiteke. Osea, eta famili guztia dagoela hortan. Ez dakit, oso nada. Guazen urrengoarekin. Bai. Ez dela zu denborarik eukiko. Ja. Lehenengo postuan, aukeratu dut nik behintzat, Real Housewives of Beverly Hills. Ze, Real Housewife imperio bat da, ez dakitzen bat hiri desberdinetan daukagun Real Housewives bat, baino Beverly Hillsekoa da, nik uste dut onena, esan daiteke. Beverly Hills. Hau izan da nere 2008a salbatu ziten gauza, benetan esaten dizuet. Hemen ikusten ditugu
Beverly Hillsen bizi diren emakumeak, Bai, bai. berrogei urte inguruan... Bueno, berrogei. Berrogeita hamar, Operazio ikusten egin zen, estetikoekin, claro. Claro. Eta, bueno, kontatu pixka bat, Ainhoa. Bueno, bai, oida, emakume aberatsak dira, Beverly Hillsen bizi direnak, bai, beraiek enpresak dituztelako, edo beraien senarrak aberatsak direlako, eta bueno, beraien, nik uste dut hau dela, benetan narratibak sortzeko habilidade badaukan reality bat, inoiz ikusi ez dutena. Eta benetan da, bai murgiltzen dizula, bai pertsonaia guztiak daudela oso orekatuak, oso orekatuak beraien artean, ez, denak super desorekatuak dira, kitza bere modu, barantze bat aurkitzen duzu. Eta kuriosa egiten zait oso, estatu batuetan eduki duen influentzia Beverly Hills, serio, reality honek, eta nola guri iritsi zaigun bigarren eskutikan. Esan nahi, daude horren beste meme, horren beste estena internetetik etortzen zaizkigunak, denak Real Housewivesetik dirala, eta guk ez dakigu. Ez gera konturatzen, ez dugu direktoan ikusi hau dena. Hoi esan behar nu, nik askotan Twitterren, askotan ikusi dut argazki bat, dala emakume hile hori bat, atzarekin seinalatzen, eta argazki hori askotan ikusi dut Twitterren, eta enekin nondik zetorren, eta enun pentsatzen igual telesaio pelikula bateko izango zanik, enekin. Eta gerora, Ainhoak esaten zuen bezala kontuatu naiz, reality honetako estena baldala. Eta gero kontuatu nintzen, beste gif eta beste meme asko ikusitan euskala, kontuatu gabe, unibertso horren parte diala. Eta horretaz aparte, hainbat pertsonaia famatu, etorri zaizkigula, Bela Hadid guztiak adibidez Real Housewivesetik handatoz. Orduan badagoela influentzia bat gure kulturan, ez dakiguna. Eta kurioso egiten zait hau gertatzen dela. Interneteko kulturan behintzat. Bai. Egia da, estatu batuetan egiten duten guztia, ze tamainuan egiten duten. Bai. Zenbat diru dagoen atzean, zenbat, ez? Gu hemen ikusentzunezkoan gero kontatuko digut, Elmo Esnal, Ilarramendi, hor dugu eta gure zai, baina zenbat diru dagoen, gauzak, ez, era oso hain, ez dakit, erakargarrian egiteko ere, Eta baduten gantxea. Euskal Herrian egingo balitz, ze izango litzateke? Neguriko etxeko Andreak? Olako zerbait. Osea, GoFundMe bat iteko pagatu dingunuke. Mirakontxako emakumeak. Mirakontxako emakumeak, olako zerbait. Vale. Gero deituko jota ETV, a ber. Mesedez. Seguro baiezko ematen dizutela. Ez, hortan ez gareri gu ere. Baina, bueno, aipatu, Ainhoak oso ondo laburbildu du nire ustez kontzeptu bat dala gaitz gehiago eragin dutela onurak baino. Realitik, orduan, gure entzuleak eta entzule bat bereziki, eta ez dugu izena esango, ez aserretzeko, pasako gea gure asteleneroko gaietara. Eta telesail eta pelikula berriak. Lehenago gogorarazi nahi nuen, datorren astean Oskarretarako porra egingo dugula, beraz, prestatu aukitzeko hori, bale? Egia da, Oskarretarako porra, oso atzeratuta, ez ditut, oso gutxi ikusi ditut. Astontan egurra. Bale, egurra. Egunero bat. Bale. Eskerrak gogoratu diguzun. Bai. Jarriko diego gure jarraitzaileei baita gure sareetan, ea behaiek ze... Parte hartezaten, bai. Ze iritzi daukaten. Baina guain ez goaz Oskarretara izendatuta dagoen telesail batekin, ez? Bueno, ez. Oskarretara noiatuta. Baina ez dituzu gaur Oskarretako pelikulak ikatzen. Ez, tagian baten bat kategoriaren batean, baino telesailetan behintzat, ez. Telesailetan ekarri dugun lehenengoa Netflixeko telesail bat da, anime bat, The Way of the House Husband deitzen dena. Eta
online zegoen manga batean oinarritua da, manga hau oso ezaguna egin zen interneten, eta Netflixek adaptatzea erabaki zuen honen ondorioz, ez? Eta historia oso berezia dauka, bertan hitz egiten duen gaia da, jakuzako jefe baten inguruan krimenetikan erretiratzen dena, eta bere emaztearekin egoteko lan hartzen du. Orduan, situazio, komedia bada, ez? Azkenerako bere itxura eta intimidante horren eta, aurkitzen dituen beste bere aspaldiko bizitzako jendearekin dituen talka hauek nola bere errealitate berri horrekin kontrastatzen duten esan dezakegu. Entzule batek esaten digu, ui, ze ona, asteburu hontan ikusiet, ze parrak. Betu, ze ondo. Ze ondo zen nik ez dut erlazionatzen askotan, igual anime bat eta komedia, ze ikusi ditudanak oso gutxi ikusi ditut, ez dia izan umore girokoak, eta orduan, atentzia ematen dit, bai. Nik behintzat oiturarik ez daukat, baina egia da, jendea benetan engantzatu egiten dela, beraz, zeukiko du kalitatezko, ez? Fondo bat. Badu, aurkitu egin behar dira, hori egia da. Baina, bai. Eta gero, hainbat... Esan, barkatu. Hainbat pelikula ekarri ditut nik. Hoi da Oskarretarako prestatzeko. Hoi da, izan dela telesail bakarra, baina... Bai, gaur... Gaur realite asko egin ditugu, jendeak gauza luzeak ikusi nahi dituenak, ja, hor dauzkate beste egin bat. Baina pelikulak, egia esan, aste honetan nahiko interesgarriak estrenatu dira. Lehenengoa Druk pelikula dinamarkarra, zinemetan dagoela orain. Donostiako zinemaldian pasa zuten, bere momentuan, aurreko urtean, bai. Eta Winterberg zinegile dinamarkarraren pelikula da. Beste hainbat pila pelikulagatikan, The Hunt edo Celebration pelikulengatik ezaguna dena. Eta Mads Mikkelsen dauka protagonistetako bat bezala, beti oso ondo dagoela. Oso kritika onak izan ditu honek. Oraindik ez dut ikusi, baina ikusi duen jende guztiak hitz onak besterik ez ditu. Jo, Bai, gomendagarria oso. Bai, etxeko lanak. Ainoak beti jartzen dizkegu etxeko lanak. Bai. Hau dijoa pelikula oikizon talde baten inguruan, beren bizitzarekin pixkat aspertuta daudenak, eta alkola edaten hasten dira, kontrolpean dena, baino emozio pixka bat eukitzeko eta beraien antxietate propioak pixka bat lasaitzeko. Eta historio hau edo beraien proiektu hau nola aurrera ateratzen den, hortan datza pelikulak. Itxura ona dauka, bai, eta apuntatu dugu ikusteko. Zein da hurrengoa? Martin Eden. Martin Eden, Movistar Gay eta Filminen aurkitu dezakeguna. Nik hau ikusi nuen eta asko gustatu zitzaiten zinemetan pasa zuten orain dela hilabete batzuk. Jack Londonen historio batean oinarritua dago eta pelikula italiarra da bera, Pietro Marcellorena. Eta pelikula honek irabazi zuen Sevillako pelikula honenaren saria horreko urtean. Beraz, bazen pelikula bat aspalditikan ikusi nahi genuena. Nahi zinema italiarra asko gustatzen zait. Niri Jack London. Bereziki, beraz. Jack Londonen historiak oso bereziak dira eta oso onak. Hau egia esan oso ondo dago. Martin Eden protagonista hau da, itxasgizon umil bat da bera, eta pixka bizitza aldatzen zaio, maite mintzen denean, neska beratx batetaz. Eta ikusten duenean, bien klaseen artean dagoen diferentzia eta edukazioak zede desberdintasuna sortzen dituen bien artean. Eta bai dela pelikula bat pixkat biopik moduan montatua dagoena, osea ez bazera gehiagi ez badez ezagutzen, nian biopik bat ematen du, baino ez da, benetan askoz ere, badauka bere puntu fikziozkoa eta oso ondo dago egina.
Eta hau, esan duzu, Oso politia daka. Asko gustatzen ari zait, nahi behintzat trailerari. Baita, tipua super guapoa da. Oie, ere esan behar dugu. Horrek motibatzen du ere. Bai. hau esan duzu Bastante. filminen dagoela ikusgai. Bai, Filminen eta Movistar gehien. Perfecto, ba, hau ere fitxerora. Bai. Eta bukatzeko, hemen Azkenekoa. oso Azkenekoa. ainhoa zerbait. Bai. Ja, bai, ontaz, bizka pesada naiz honekin. Baina, Onkar baien kolekzio guztia jarri dute Filminen ikusgai, eta da gauza bat, ikusi ez badezue, ikusteko modukoa dena. Hainbat pelikula jarri dituzte bereak, In the Mood for Lovetik hasita, bere pelikula ezagunena izan daitekena. 2056, Chunkin Express, Fallen Angels, As Tears Go By, Happy Together eta Days of Being Wild. Eta, bueno, eske da zuzendari bat benetan ikusi beharrekoa, eta asko gomendatzen dutena. Lehenguan ikusi genuen Chunking Expressen trailerra. Eta orain nahi gea, streamingez ikusten gaituztenok. In the Mood for Love pelikularen trailerra da hau. Eta Ainhoaren aurpegia ikusten baduzue, ikusiko duzue aldatu Bonita dago. egiten zaiola eta irribartxu jartzen Eske memoriz dakizkit denak, Osea, da gauza bat, igual 20 bat aldiz ikusi ditut. Wow. Ba, bide, entzule batek esaten digu, gaur Nomadland ikustera doala, premio deixente erabaten ari omen da ipatu dugu. Hemen noizean Bai. Oskarraterako porrarako espero dut preste gongo dela. Entzule hau. Oso ondo, ba, eskerrik asko Ainhoa Marzol. Zuei, ondo izan. Gomendioengatik eta Urte askotarako, Ainhoa. Ikusiko gara berriz, Elkar ezagutzen ni aste hartetan egoten naiz. beste batean topatuko gara, Baina, seguru. gauza bat, zuk ezagutzen alduzu crossover festivala? Bai, ezagutzen dut. Ba, datorren astelenean hasiko da, crossover bakizu ez zer den, ikusi duan, telesainen kulturan. hemen jarri diala Claro, kafetegi baten A ber, bigarren kafea zeo da, hartzen gure bata lehenengoa da. besteekin. Zuk ezautzen dezu, Jakiteko datorren astelenean hasiko dela crossover. Bai, egingo dugu, hortaz, orduan. Claro, ni horri biliko naiz baita salseon. Beraz, Perfecto. merezi du. 7 egunez. Ba, eskerrik asko Ainhoa. Urrengo Bai. astelenean itzengo dugu Bai. berriro, baino entzule Oskarren. maiteok jarraitu behar dugu. Aurrera. Zinemaren munduan murgilduta. Wow, lotura. Ene. Guaintxe gatoz, ebentxe izango da.